Euriteak bueltan dira eta horrekin batera gure udalerria berriro urez beteko ote den beldurra. Gueinesen eta zehazki Sodupeko herrigunean bi arazo ditugu ibaia lotura komun gisa hartuta, baina jarduera desberdinak behar dituzte. Urak 2022tik darama Herrerias eta Kadagua ibaien uholdetatik babesteko ikerketa bat osatzen. Orain dela gutxi beraiekin harremanetan jarri gara eta jakinarazi digute alde batetik Kadaguaren zatiaren proiektua idatzita daukatela eta laster argitaratuko dela. Bestetik, Elubarri eragiten dion Herrerias ibaiaren zatiaren proiektuaren idazketa lizitatu berri dutela. Beraz, irakurri eta zein jarduera proposatzen dituzten ikusi arte, itxaron egin behar dugu. Beste arazoa, dagoeneko konpon daitekena eta konpondu behar dena, Txabarri, Allende Zelaia eta Gaiarragako zati bati eragiten dieten uholdena da. Uda honetan izan ditugun ekaitz eta eurite gogorren ondoren. Duela 2 urte egoera hori salatu egin genuen eta azterketa bat eskatu genuen. Bada, denbora honen ondoren eta ez bat, baizik eta bi azterlan gobernu taldeak ez du ezer egin. Onartezina iruditzen zaigu egoera hori. Ekaitzak dauden bakoitzean ezin ditugu eremu horietako bizilagunak ziurgabetasun horretan utzi, eta ere gutxiago jakin dakigunean zer egin behar den. EH Bildu Gueinesetik gobernu taldeari, EAJ-PSeri, ikerketek adierazten dituzten jarduerak egin ditzala exigitzen diogu. Denboran gehiago luzatu gabe, aitzakiarik gabe, horrela jarraitzea arazoak eta konponbideak ezagutuz, eta ezer ez egitea arduragabekeria hutsa litzateke.